guri esan digutena, erabiltzuten aitzakia edo da, hau dator Europar funtsek finantzatuta, eta da COVID garaian omen gelak modu digital batean klasea eman alizateko edo gaitu nahi dituztelako aitzakipean, ez etxetik klasea jaso alizateko edo bideo deiak egin alizateko eta guk ikusten dugu gelak adibidez hori bideo dei bidez edo holakoak egiteko ez dagoela zertan gela guztietan kamera bat egon beharrik, gaitu ziteken ikastetxean gela bat eta listo, edo hori, baina hori esaten dute behintzat, ahalbidetuko lukela gauza gehiago egitea gure geletan. Guk hori ikusi dugu, guk sinisten dugu hezkuntzaren beharrak beste batzuk diala. Eta horrek urteko grebetan guk aldarrikatu ginu zen behar horrek. Gero etorri dana izan da, gela digitalen izenean ekartzia pantalla digitalak, bai uste ginuna hainbaten biharrezkoak ziela gure jarduna lantzeko, baina honekin batera etorri dira mikrofonoak eta kamarak. Bai esaten dala segurtasuna esartzeko eta, baina guk bai uste duguna da kontrolerako diala. Eta ikasleen beharrak gehiago ikusten dugu, esan duzu ez, aurretik gure aldarriak eta beharrak lirateke ratioak jeistea, ezinbesteko zerbait iruditzen zaigu, PT-ak, hezitzaileak, psikologoak gehiago alde horretatik joan beharko litzatekeela hezkuntzako beharrei begira egindako inbertsio bat eta ez pantailen. Eta bai dauko sensazioa esaten dela gure baliabide digitalak ja esartzen dira momentuan, badirudi gure behar guztiak asetzen diala eta horretatik ondioko guk ikusten dugu oso urrin garela. Guk prozesua hasten da urte bete dela edo 2 urte dela. Eta bialtzen da email bat, esanez gelak ekipau ingo diala digitalki, eta hor punto baten guretzako erdizkutuan heltzen den punto baten azaltzen da kamarak azalduko diala geletan, kamera eta mikrofonoak, pantalla digitalekin batera. Orduan, guk ez dotzau jaramon handirik itxen, eta hezkuntza komunidadeko zuzendaritza talde gehienak onartu itxen debe datorren pakori. Behin, eskoletara azten dianean kamarak heltzen, zuzendaritza talde gehienak moskea hau itxen dira, eta irakasle eta ikasliak baitxa. Poliki zabaltzen juten da, eta azten dira eskoletan esartzen. Hezkuntza eskola batzuk hau itxen dira, eta heltzen da amenaza bat Eusko Jaurlaritzatik, osurrumurru bat, esanez, baliabide digitalak osotasunean onartu edo ezeztatzen diala. Orduan, guk pantalla jasotzeko baldintza bakarra, pantalla edo kamera eta mikrofonoak esartzia da. Hor zalantza bat sortzen da, porque pantaiak aurretik esan dute moduan biharrezko jotzen ditugu, baina zerren menpe, zerren txantaian truke. Orduan, zabaltzen da debate bat esanez pantaiak nahi ditugun edo ez, kamarekin bat datozelako, eta jorratzen da gai hori. Ilabete gabon aurretik urtetzen da, aurtengo gabon aurretik irtetzen da El Correon prentxan notizia bat, esanez, kamarak eskolan menpe geratzen dira, eskolan aukeraketan geratzen dela. Orduan, guk ezeskua esaten dugu eta pentsatzen dugu guztia konponduta dagoela. Alatabe, Eusko Jaurlaritzatik behinik urtia zitsa dagoela, urtarrilean, heltzen da mezu berri bat, esanez, kamarak instalatu behar ditugula. Bai edo bai, gero kudeaketan nahi dugu moduan itxen da, baina instalatu behar diala. Orduan, guk prozesuan ziar, sentidu dugu entzunak ez gala momentu baten izan, guztia goitxik etorri dela, eta gure parte hartzia ez dela ezetarako izan. Eta orokorrean da nik uste sentsazio bate irakasleok daukaguna, gu gaudela egunerokoan ikasleekin, gu gaude ikasgeletan ikusten ditugu behar horiek, baina gero beste batzuek hartza dituzte erabaki hauek, eta askotan beste interes batzuk ere daudela soma genezake, eta bada nahiko frustrazio eragiten dute zerbait irakaslegoarengan, o hezkuntzako langile guztiengan. Eta berdin, gurasoek eta pentsatzen ere berdina senti dezaketela.
hurrengo belaunaldiaren hezkuntzaren gaineko erabakiak funtsezkoak dira gizarte batean eta nork hartzen dituen. Nik uste dut gehien bat ezezkoa dela. Ezezkorako joera handi bat dagoela eta irakaslien sentimendu handi bat ikasliena orokorrean bai eta gurasoena baitza ezezkorako joera dagoela. Badago nik uste dut hezkuntzan irakaslien partetik eta jardun daben eta iritzi bat baitza gure ikasgelak gero eta inseguroak diala. Baina guk bai uste dugu segurtasuna eta kontrola estatuzela bat. Eta gure eskolan kamara bat egotiak bai izan leike problema batzuk ez egotia, baina etorkizunera begira ez ditxula konpontzen. Orduan ikasle horrek aukiko ditun jarrera positibo edo jarrera ez negatibo horrek gauzak okerrezitzeko ez da izango beretikotasunan barruan, baizik eta kamaran aurrian jarduteko bildurra gaitxik. Orduan orokorrian ezezko jarrera badago, baina badago baitxa. Eta nik uste aipatu duzun segurtasun edo pixkat entzun ditzakegun diskurtso horiek lapurretak ekiditeko eta hori dira orokorrean gizartean areagotzen ari diren diskurso autoritario horien gandik datozen zerbait ikusten dugu kaleak ere nola gero eta kamara gehiagoz joste izkiguten normalizatzen goaz, ez kontrol mekanismo horiek eta orduan gero eta naturalagoa bezala egiten da kamerak egotea gela barruan. Kamara erraldoi horiek egoteak bai sortzen duela ezin ona ikasleengan eta irakasleongan ere bai, oinarrizko eskubide batzuk murrizten dituelako, ez? Intimidade eskubidea, baina baita ere ez dakit edozer gauza egitekoa, eskubide politikoak murriz ditzak eta bar. Eta gero esaten zenuen hori, kamerek sustatzen duten heziketa eredua gure ustez guztiz kontrara doa. Ikaslei eman beharko genieken heziketaren kontra, ez, konfiantza izan beharko litzateke balio bat eta ez kontrol. Bai ikusten dugula nik uste dut, azken urteetan eta hori hezkuntzan enpresa pribatu pila bat daudela azpi kontratatuta eta askotan hori gailu digitalekin lotuta, digitalizazio honekin lotuta, areagotzen doana urtez urte, enpresa pribatu pila bat, bai hornikuntzan, ez, material hornikuntzan ordenagailuetan kamera. Eta kudeaketan batez ere. Bai, eta guk bai uste dugu eskola publiko garen moduan hornitzaileak eta gaitasuna daukogun artean beti izan behar diela erakunde publikotatik datozenak. Eta ez enpresa pribatuen esku hartzea zenbat eta gutxi hau izan uste dugu hobea dela. Bereziki, badakigulako enpresa pribatuetan lan baldintza okerragoak egon daitezkela eta baita ere enpresa pribatuek interes ekonomikoei begirako filosofiak dauzkatela eta hezkuntzak gure ustez eluke horren menpe egon behar, interes merkantil horien menpe egotea gero eta gehiago hezkuntza eta negozioa egiteko iturri, arazo bat da. Egisa da, kamaren prozesu guztia erdi eskutuan erundala eta nahiko isilpian erundan zoze dagoela. Guk uste dugun larritxasunaz ez dela jokatu. Eta ikasleak bai ari dira mobitzen ari dian guztia da guk helarazi dotzaun informazioakin eta guk irakasle talde moduan batu dugun informazio guztisekin. Badakigu beste eskola batzuk hasiziala eta dabiltzala mugitzen eta gero sindikatuen jarrera, sindikatu batzuketara zebela komunikatu bat, baina gero ez jakola beste aukera bat emun, ez tala zabaldu, ez jakola beste aukera bat emun jarraipen bat emunaz. Eta guk faltan bota duen zehose bai izan da. Bai, aktiba ziteken borroka prozesu bat, gure ustez bada atzera pauso handi bat ikasgeletan egotea olako kamara handi bat, ez dakit, bada zerbait larria iruditzen zaiguna eta antola zitekeen eta beharrezkoa izango litzateke antolatzea ikastetxe desberdinen artean, horren kontrako ahots zabalago bat
gizarte mailako zerbait delako, auzi bat delako. Eta gero ikaslei dagokionez guk bai hori ikusitu gure ikasleak sinadura bilketak egiten eta hola, eta ikastetxe batzutan esan eredugarria izan da, horiek izan direlako, honetan lehen lerro hartu dutenak eta kamara horiek bakentzeko borroka sutsu egin dutenak. Eta hori guk hala ere bai azpimarratzea irakasle asanbladan elkartu garela eta hainbat ekintza eta jardunbide egin ditugula irakasleko antolatuta balio izan digu horretarako eta ikusten dugu hemen jendea haserre eta jendean desadostasuna hori da. Abisua emanda dago. Baina hori. Egun batetik bestera instalauko eskuela, gero guk eskola moduan bai dauko asmoa desinstalatzeko, edo mintzat biztatik entzeko, baina gero... Ez dakigu. Ez dakigu zer gertatuko da, gero realitatea beste zerbait da.